Farolako indiken piztuta badima daude. Esan nahi du, bastante koiz dala. Atzo ordu batien hemen egon. Gaur, 7:30 hemen egon. Aber, suerti daon eta irikita daon. Ne gustatzen leku, koizitan honea etortzen naiz. Bistak ikustea, itsasue, entzutea. Eski hau espektakulo bada. Zani hoi honea. Hemen. Hemen ez. Victoria Eugenia, no? Bueno, hendiken galdu ingot. Ezena juge lapurtzen nahi dira, baina, bueno. Prensako lekura bajatzeko, bueno, entrada. Enaiz juna, urten hau indiken, atzen iten jun eta, bueno, gaur jungo naiz, haber ze prentxaurreko da hon eta zer dan ikusteko. Ze atzen un denborak euki, 6 pelikula egun bat. Gaur lau. Gaur, bueno, gaur chill. Gozen ba, zaize, Victoria Eugenia. Eta hemen urten montatze ETV-ko txosna hau. Ez da giz bertan zeite, ben. Zertako. Zenbat jendek eradan lo jakineko nuke. Jo, ze ritmo. Baina hon ikusiet Defense, Claire Denis izena. Zer azken. Eta asko gustatzen. Simpli da, planteamendu simpli da. Afrikan obratan dauden leku baten, pertsona bat hiltzea, eta obreruen grupoko jefien esango deu, beste jefiena jutea esatea, bat hilda, eta korpori nahi deu bueltan. Eta bueltan jaso arte, ena izalde ingo hemendik. Eta, hori, pelikula hortaz diguen. Gero baita, jefe horren emaztie aiatzea bere etxe horta, eta horrek oso komplikazitu. Lehen ez dizuet komenta guztet. Txupiano, ez zat gehiagin guztau, oso luzein zat, 2 ordu baino guztio duratzeu. Baina alare, eternitate bat irudizaz. Zeta bukatzen. Nei eta guztau, ez da nire pelikula klasia. Ze irudizaz baita, 20 aldiz ikusietela olako narratibiedaken peli bat. Eta oin sartzen naiz hemen, As We Breathe ikustea. 30 minutuko pelikula bat, ez da gizertat dihuen, gero komentako izuet. Eta gero, A Simple Favor, daket, principalen, hori bai, gogudak etorrik usteko zezate oso ona dala, dana kritiko dana izate sekuleku dala, eta urtengo pelikulak honetako bat. Beraz, gero komentako izuet. Eta gero, Bad Apples naken Cersei Ronanena, baino ezin izango ikusi, atzo behan duan janitzen etxea, eta gaur enaiz aiako.
Pelikula komentaitutenak, ez? Lehena, ikusietena, izen da, Two Pianos. Eta dena hola gehiagire guztau. Gero ikusietena, izen da, Defense. Claire den izena, hori guztatzat, hori ondo dago, hori komenta izuet, ez? Eta gero izatena guztau... bueno, atzo gue. Atzo bukaeran esan izuen, bueno, eta hain sartzen naiz ikustea, Paul Danon pelikula hau, bai, eta Putinekin, hori dana. Baina, hor bukazan bideue. Bueno, eskerrako hor bukazan bideue, ze... Wow, txarra, nahiko txarra. Osea, despropositoa da, ez da nondik garrapau, pelikula hori. Dana esatarra, montajiet kaskin da dago. Gero titulu ezartzeko formie, 2 orduta erdi irauteu, zertako hainbeste zango zu, nik iguala galdetzen, zertako hainbeste. Ez da huizengo pelikula txarraz buruz, ona buruz izango dugu, eta honi ikusietena izen da As We Breathe. Eta, nahiko ondo, asko gustatzat. New director sailen dago. Bueno, familia bat bizita etxe baten, ez da gerrekursu handik. Dibatatzeko modue da, azkeben behiekin, gazta edo esnie saltzien. Eta, de repente, horko behi horietako bat, gaixo gartzea, eta ja ezin du esneik eman. Eta gero, aparte, zue dator. Zue zutan dago, eta zue gerotak edo gerturatzen nahi da. Eta orduan, momentu bat aiakoa, etxetik aldein berko bena. Orduan, hori. Oso ondo, eta benizte. Gaurko pelikulak ez dikuste, errez, ikusteko. Baina oin dakeguna, oin zekin gatzetaku, A Simple Favor, un simple favor, gatzetaku. Eta hori, nire espektatiba die, bastante hona izango da. Vale, A Simple Favor hainez esaten eta hori Anna Kendricken pelikuli da. A Simple Accident, un simple accidente, vale? Bai, un simple accidente asko merezidu. Batez diru oso gutxikin asko lortzeulako. Ze esenak daude plano baten osauta. Plano sekuentzi luziekin dao osauta pelikulie eta funtzionek dugu. Momentu batzutan, bai, pizke bajoia jotzeula eta eguneko laugarren pelikulako, igual. Begile... Baina ondo. Tipo batek beste tipo bat sekuestratzeu, baino ez da seguru beha aldan sekuestra bertuna. Ze, urte batzuk atzea, zerbait egin zilon eta oin horren truke sekuestra goiteu eta hiltzien nahi du. Baina hiltzea digun momentuen esateu. Eta seguru zuzela eta dudi jartzezako eta orduan galdetzea gutea beste batzui. Eta horraztea sekuleko mogi. A ber, espero nuna bezala altzan? A ber, nik espero nuna zan pelikuloi bat. Ala, bueno, ondo dago, baina ez esango ez dara dana urteko pelikuleko nena. Momentu zordun, bigarren egunin, lehenengo egunegun eta bigarren gu egartza baitugu, nola deju topa, bat, sentimental value, bi, Nubelbak, iru, la tarta del presidente. Osien, espazizio bat daola emateu, baino, ezin dut ikusi. Eta ez dela komentau, uste ez, Almodobarren kruzan izela, eta begirada kruzau ditugu, esan du, naur antijugin dago, hori bat izango. Gaur atzokin konparaute egun lasai izen da, lau ikusitugu, esei, baino nekie soma hauret. Aber gaur pilarrek arratzen duten eta biler atope etortzen izen. Hortaz, bihar arte, egunon eta bihar arte.